ongietorria. Aurre gortetan bezala arte ere, ba, abuztuaren 11 dela eta ba, itzaldi bat antolatu dugu. Eta itzaldi bakarrik, zenero amaieran, behatzitzen amaitu dugu, eta behatzietan, hemen atarian, iaz ere ingeruen, horren zaiota dibili gara kertzalan, eta hori dibili gara eno, eta beste parte hartu nahi duzu eguztiot, ba, okero, okiko dugu, ba, gara jartako bertso batzuk, egin dugu aukerak eta hortzir bertso horiek zartu goditu. Kantatu goditu, eta gaur gaina hemen bi bertsolari ezagunak ditugu, Unai eta Beñat Gaztelumendi, parte hartuko dutena ez gauko itzaldi honetan. Itzaldi hori gaina ditu zen izena gari diogu bertsoak eta kronika. Eta horren arrazoia izan da, ba, garai hortako bertso mordoak, aurkitu ditugulako, eta hori hori gaurkitzen bainaki gainak, zuera lariak nagoen dutu, eta badirudi gainera aurrera begira gehiago azalduko direla. Izan ere hemen artxibategi, udaleko artxibategi bat ez ere, ba orain arte egon da nahiko, ba gure eskutatik kanpo, eta orain ba, badirudi ba hori erabiltzeko aukera izango dugula, eta orduan ba uste dugu hor material berria izango dela, eta orduan aurrera begira ere izango dugu zer jakin eta zer ba, kontatu ba, gai, egun horren inguruan. Bueno, beraz, iazkoaren jarraipena da, eta esan bezala aurrera begira egin dugu, gogalitzak aurten 2011, baina bi urte barru ba 2013an 40 urte betetzen direla. Zarrazki hori metatu zela. Eta orduan ba, horra gehira ba, gauza gehiago, zalditik aparte eta beste kantatik aparte eta hemen jadean egiten diren ekitaldea hortatik aparte beste gauza gehiago egin ditugu eta badirudi udala ere implikatzen badela eta implikatu badela. Azken finean hemen lortu behar dena da memoria historikoa, kaso honetan Donostiako memoria historikoa, azken finean Euskal Herriko berreskuratzea, horrek baduelako zer ikusia gure gaurko arekin eta etorkizunarekin. Nahi dira, ba, ez dakit, ba, pastoral moduko zerbait egin, eta beste antzerki batzuk, eta beste elkarte batzuk ere badaude hori implikatuta, mena aldezarreko elkarte batzuk, eta hori nahi dugu denon artean, ba, gauzak zehaztu eta gauzak egin. Bai, batez ere, ba, esan dizuetan bezala, hemen dibi urterako ekitaldi hortara begira. Bueno, itzaldi hau egiteko, eskerak eman kutsari, ba, lokala utzi digulako, eta, ba, esan bezala, zarera Iñaki gainak egin godu, eta itzaldiaren martxe izango da, ba, Iñaki egin godu, egin goditu, ba, hemen, pantalla hor daukazu, eta hori erabiliz, ba, egin goditu zenbait azalpen historiko, eta gero tartean, ba, Unaik eta Beñatek, ba, bertsoak, gara, hartago bertsoak eta, ba, kantatu goditu, musikari ez dago, baina musikari gabe kantatu dituzte, eta, batzu baina esan diate eguneratu ere egin eguneratu edo gaur eguneko ikuska egitik azalpera nago dutela. Denbora esan dizuedan bezala behar diegatzen daukagu eta beraz ordute dio iraupena ordu tarte gago eta gero amaitutakoan kantaldea. Eta bukatzeko esango dut iaz, hemen zaudeten batzu eguneratu zarete eskorri bat atena dugu banatzeko hamen zuei banatu dizuen eskorri hau Iñaki gaino egindakoa da eta da informazio gehiago orain genuenaz aparte bai, igual batzuek zenbait datu harrigarriak egin gozaizkizuenak eta hau nahi dugu banatu bia orduan, voluntarioak iaz ere eskatu genituen da orten ere bai nahi ditugu hau banatzen laguntzeko eta horretarako bihar, bai, eguna Arratsaldeko 9:00 iruzko 9:00 hor erran elkartean, hor da hemen ikaskalean, ba hor voluntario garenok elkartuko gara horri hau banatzeko, esko horri hau banatzeko. Ba, emengo kaleetan, da emengo jendeari. Hori egingo dugu bia. Beraz, nik besteri eta bat horra egingo zezateko, eta beraz, ba, hazi. Magoia, izugatea. Ez dakit,
olako formatuarekin ez ditut itzaldiak ezagutzen beraz, experimentoa eta horrek esan nahi duzuen atletikan nola bai eskusa bada izango dezutela, zenuketela, esan behar da nondan ezen dezutela. Artekatuko ditugu, edo dituzte zera, berso batzuk, nik hamar bat atal prestatu ditut, igazko itzaldiaren arabe, esperientziaren ondoren, bi ordu luzez hitz egin horako, informazio gehien, jazkenean krizko nazketa, eta bueno, askoz laburago izango naiz aurten, eta gainera, ba, bueno, ba, dana kronometratuta omen dago, ba, gero bukatzeko biazitarako, abuzo bat zaren mongo da, eta bar. Amar bat atal, prestatu ditu irudi batzu, baina, bueno, guaine gelditzeko, irudia gelditzeko, eta azteko berriz prestatzen ez dut uste merezi duenik, beraz, lehenengo bi atal izango liatezke garaiko Donostia eta Napoleonen amets imperialistak eta ondoren ba, bertxotan hasiko dira bai Beinet eta bai Nahi. Bueno, garaiko Donostia esan gogoratuko dezuten ez, esan Gipuzkoako ingurua Donostia herrialde forala, beraz, partekatzen zituzten hiriak edo hiriburuak, Tolosa, Donosti, Bergara, eta bar. Esan ere gaur egun ezagutzen egun hiria, errakide nagusia Madriletik mugara zihoana Astigarratik eta Oiartzundik pasa zan, beraz, Donostia joateko Astigarran hartu behar zan errakidea, Hernanitik zetorrena, 5,488 biztanle zituen Arresiaren barruan, Arresitako hilean, eta kanpoan 1,546. Barruan bizi zirenak etxe bakoitzeko 7 heldu eta hor bat, kanpoan ordea 2 heldu eta hor bat. Beraz, azkundea edo giroa kanpoan zegoen, ez? Merkatariak eta baserritarrak bizi ziren kanpoan eta barruan, bai barruan eta bai kanpoan, neskame asko ere, egiraz goratzen bai zute ez da gizatati, baina garaiko errolda ikusi ezkero neskame gehienak amezketakoak ziren, Gipuzkoako jauntxo asko etxe bat zuten Donostiako arresi horretan, bueno, ondoren aipatuko edo, baina, bueno, esate baterako San Migango marquesak 40 bat etxe zituen Donostin, bi alkate, Miguel Bengoetxea eta Manuel Gortza, lau eliza espetxea eta bi azoka, ez, eliza, zera, Andra Maria, San Vicente, gero Monja, Orko Santa Teresa, eta San Telmokoa, bi azoka, esan, eta tuduan bezala, ez darruin esan arraimena eta tuduro naragia dena, eta biztanle, herrialden biztanleen kopurua, nola bai kokatzeko gara egotako gure hiria, ba, Bizkaiak 114.000 zituen, Nafarroak 225.000, Arabak 71.000 eta Gipuzkoak 120.000 biztanle zituen. Beraz, Gipuzkoa eta Bizkaia baino, populazio gehiago zegoen Gipuzkoan Bizkaia baino, eta bueno, nabarmena da Nafarroaren populazioaren kopurua, Gipuzkoakoa baino bikoitza. Garai horretan Donostiako Gipuzkoarekin konparatu Donostiako biztanleriak suposatzen du zuen oroa 108 eta egun 126. Mila sortzireun da eta zazpian zazpiko urrian Pirineoetatik sartu ziren lehenengo Napoleonen armadako abanguardia. Nik usten dut Euskal Herriak edo gutxien ez Gipuzkoak ezagutu duen nire izango duke egoera izugarriena, zen eta hilabete batzuen zehar egia 70.000 soldadu, gordiak, zaldiak eta bat eta bat pasa ziren gehien bat mugatik, Gipuzkoako gehien bat Nafarroko mugatik, baina Gipuzkoatik ere Madrilko bidean. Handikan gutxira, martxoan, 1888ko martxorako,
Donostian sartu ziren, eta horren atzean zegoena, Europa kontrolatzeko gatazka, Europa kontrolatzeko baino gehiago esango dut ere, mundua kontrolatzeko borrokaldi erraldoi bat, alde batean inglesak eta beste aldean frantsesak. Horretu behar dugu, garai horretan, urte bat denago, borrokaldiak egon zirela Indian, egiraz esplikatu nuen bezala, eta inglesek kanporatu zituzten frantsesak, Indiatik, egon godira gatazka edo borrokaldiak egon godira gaur egunko Kanadan, gaur egunko Estatu Batuetan, gaur egungo Egipto, en fin, hankaz gora jarri zen dena, ez? Europa eskuratzeko alegin bat egin zuen Napoleonek, eta ezaguna denez, porrot egin zuen. Jakina denez, garai horretan, 1813an porrot egin zuen toki ezberdinetan, Gasteizen, urte horretako udan porrot egin zuten frantsesek eta garaipena lortu zuten inglesek Gasteizen, eta handikan esaldi izugarria, muga hartu zituzten mugako toki esanguratsuak edo importanteenak hartu zituzten inglesak, amaiurretik hasita, amaiur, bastan, oplena gorreaga, gero bastan, gero lezakan egon zan Inglaterrako buruzagi guztiak, Wellington Barne, eta San Martial, han egon goda azken egoaldean emandako azken borrokaldia, eta, ditzen zan eremu bakarra, frantsesen esku, ditzen zan gune bakarra, Donostia zan. Gutxi gora beran ikusten dut, aipatzeko gero eztabaidan edo bukaeran, zarrai baldin badago horri buruz, sakontzeko gehiago baldin badago, sakontuko dut. Ja, Napoleonen barretxe imperialistei buruz, eta, nik gaur egungo imperialistei jarri izkide lau bertxo. Orain atzera begira gaude, historiaren bezero, denborak zauri ugari izten ditu bai denborak edo. Naiz Napoleon dagoen lekutik altxatzerik ez espero, imperialistak bizirik daude 200 urte eta gero. Sarri dirudi ezkera la deus jankien aldamenean, ta gutxiago agintarien miresmena dutenean. Bombaztatiroz nahi duten gura irensten dute barnean, baina hori bai egiten dute bakearen izenean. Irabazleak idatzi hoi du historiaren papera, ta hoiek nola pasako dira urteak joan da aurrera. Filmeko gaizko modura edo filmeko txintxo antzera, zerri datziko dute euretaz hemendik 200 urtera. Amerikarrak dira gaiztoak diogu aho betean, guk ez daukagu kontra esanik kontzientzia pakean. Lau bertxo hauek atzo idatzi nituen paper batean, taberna bat
baten Coca-Cola bat hartzen nuen bitartean. Armadari buruz eta protagonistei buruz itzein beharko genuke, itzein gode gu, datozen minutotan, alde zaurretik, hori da, bai. Bueno, lehen aipatu da bezala, 1813ko Uztailan porrot egin zuen Napoleonen armadak Gasteizen, alde egin zuten Gasteiztik, dirudun gehienak Donostitik pasa ondoren, muga zeharkatu zuten, eta Pariseko bidea hartu zuten. Bidean iaia ondare guztia galdu zuten. Alde batetik, beraz, Frantziako armada, Donostian erai horretan oso soldado gutxi zitun, gertatzen dena da, Gasteizko Frantziar Napoleonen armadako buruzagi gehienak ez dute esango, baina asko bai, Donostian gelditu ziren, partean Emmanuel Rey Donostiako Frantziaren armadako buruzagia, Donostia defenditu zuena, Frantziaren alde noski, Gasteizen zegoen, baita ere Gasteizen zegoen Donostia erasotuko duen Thomas Graham Inglaterrakoa. Aipatzen dudan bezala, oso soldado gutxi, gertatzen dena da, Gasteizko porrota ondoren armada Donostian kokatu zen, 1500 bat soldado, frantziar soldado, eta horren burua izango litzake aipatu dan bezala Emmanuel Rey. Gero beste aldetik Inglaterrako armada garai horretan Iberiar penintzulan zuzentzen zuen armada eta aliatuen armada handikan urte bete batera ere Waterloo borrokan diplomatu horretan zuzenduko duena izango da edo izan zen Arthur Wellesley, Wellingtoneko dukea. Lezakan egon zen borrokaldia zuzentzeko Lezakatik, gero Donostira etorri zen. Eta partean, aliatuen partean, askotan aipatzen da Portugaldarrak ere, Portugaldeko konpainia batzuk egon zirela. Egia da, Portugaldarrak egon zirela, baina ni gehiago esango nuke, konpainia baino gehiago, mertzenariak izan zirela, bueno, baita ere, beste herri batzuetakoa zenen eta horren jefe guztiak edo mando guztiak agintari guztiak izan ziren. Eta ikertzeko dago, lehen egunean gauza batzuk lan honetarako prestatzen aurkitu nuen egon zitekela Alemaniako ere, bueno, garai horretako Prusiako beste konpainia bat aliatuen artean, gehiago, bueno, espainolen burua garrai horretan Miguel Alaba Gasteiztarra zen, gainera Napoleonen armada Iberiar penintzula utzi eskero Espainiako presidente izango zana, eta Espainiako iparraldeko edo iparreko armadaren burua Javier Castaños. Portugaleteko markesa izango zana, eta bueno, askotan entzun dugun bezala Javier Castañosi leporatzen diote historiadore batzuek, leporatzen diote sarraskiaren ardura, Donostiako sarraskiaren ardura. Hemen argazkietan ikusten direnak, en zuzen ere, hauek dira, hala Wellington, dukea, gaur egun Wellington, bai, Arthur Wellesley, oa indikan izan Wellington dukea. Gaur egun bizirik dago Wellington dukea, 8. da, motor iberikako presidentea izan dakoa, iberikako fabrikakoa, eta gaur egungo Mau eta Guinness zerbezaren zuzendaria. Beraz, norbaitek nahi badu boikota egin, horrek, Donostia suntzitu zuen, eta Wellington 8. dukea egun Mau eta Guinness administrazioko konseiluko presidentea.
Hau da Thomas Graham, garai horretan Donostiak Donostia erasotu zuena. Thomas Grahamek 75 urte zituen garai horretan eta bueno, Donostiako borrokaldiaren garaipena lortu eskero beste tituloren bat eman zioten. Hau da Sult, garai horretan armadako Frantzia armadako burua, buruk nagusiena, komandantea. Hau da Sult ere, batean zenean. Hau da Emanuel Rey. Emanuel Rey lehenengo erasoldian Uztailako 25ean ingelesen erasoldia porrot egin zuen. Eta zauri larri bat jaso zuen Emanuel Reyek buruan, baina gero segitu zuen. Atxilotu egin dute, jakinaren zireiak sortzian arranditu egin zan Frantziar armada Donostian, azte bat Donostia zuntzitu eta azte bat geroago, eta Inglaterrara pasaiatik Inglaterrara eman zituzten, preso hartu zituzten Frantziar guztiak, eta handikan bidu lau hilabetera askatu dituzten. Hau da Alaba, Miguel Alaba, Espainiako burua, eta hau da Castaños. Bueno, nik antatuko ditugu bertsoa dira 1813ko urte horri garaitxu hartan jarretako bertso batzu Jose Vicente Etxe garaiderako batek. Eta, bueno, denak antatuko ditugu koplak dira, nahiko bani pasatzen dira. Doniuri zaki guzegun zedonetan jarriak izan zian, baina, bueno, duk doniu bat eman diegu. Eta, bueno, garaiko amorru hori oso ondo dizilatzen da, eta aldi berean badokate ironia puntu bat ere, hau gustatzen zizan. Nere Donostiako herritar maiteak kanta dezagun gogoz gure nahi gabeak, mundu bak jakin dezan zertzaigun gertatu, ta nolako estaduan gera den gelditu. Bost urte igar ondoan, penaz beterikan, frantsesa gure gandik ezin botarikan. Atzeneko pagua ez da izan gaiztua, inor munduan aita ez bezelakua. Gitxoso izan uste gendu ben orduan, urrikarri gelditu gera de munduan. Etxaiak zuban eta aliatu bakin, arkitzen gera guztiz pagu onarekin. Gure euskaldun herriko soldadu nobleak hasieran gindu zen sitilladoreak. Gaztelu banaizu ben itxaso aldetik, hartu eta frantzesa kojitu atzetik. Jende eta denbora gutxi galdurikan, libre gelditzen ginean etzaietatikan. Baina nola inglesa degun jauta jabe, laizter utzi gindu ben espainolik gabe. 60.000 bala bomba eta granada herrian sartu dala, duda gabea da. Ez du inork munduan inglesa aboan, plaza fuertiagorik izango gogoan. Bazter ez da itxasoz hilabete bilan, beren ustez egondu dira de guardian. 10.000 gizon gainera untzi asko, frantses txaluparikan ez igarotzeko. Santa Clarako isla zuten ian hartu,
ez zuten uste inor zitekian sartu, baina nola zeguan frantsesa kontu ban, gaurik faltatu gabe sartzen zan portu ban. Ingeles portugesak harturik herria, bilak egin diguten zenbait pikardia, biolatu eta hil sakiatu guztia, eta gero ondoren erre Donostia. 5000 animali edo zagierari Donostia kostatu zaio inglesari. Aguardientaz beterik nagusi morroiak, egunaz eta gabaz guztiak ordiak. Mozkorrak daude beti buru bagaldurik, eta ikusten ez dute inon peligrorik. Fusila aguardientaz karga baliteke, bala gustoz abuan hartuko luteke. Donostiar tristeak zer egingo degu, nola negu gogorra igaroko degu. Ez herrita ez etxe, ez dare roparik, jateko agaresti zaiz izan dirurik. Ojo, segitzen. Donostiako historia dure esan, bersolaria, en fin, animatzailea esango nuke, gaur egun, esango genuke, baitu egin zuten frantsesak Donostian sartu zirenean, Baionara eramanez, bazegoen, borrokaldi 25ean, Uztaiak 25ean hasi izan lehenengo erasoldia, eta 8an, iraiak 8an amaitu egin zen, amaitu zen borrokaldia. Hala eta guztiz, egunero Donostiatik nahiz eta blokeo barruan egon, bazegoen Surveillans izeneko itxasontzi handia, Inglaterraren aldekoa, Inglaterraren armadakoa, baina txalupa bat edo bi ateatzen ziren egunero Donostiatik sokoara joateko, eta sokoan hartzen zituzten frantsesak aginduak eta horrelako txalupa batean baitu zituzten Donostiar batzuk eraman zituzten garai horretan garai horretan eta beste garaietan gero errendezio garaian negoziatzeko askatzeko presoak eta barretan. Bueno, aipatu duen bezala zutea izan baino bostazte lehenago lehenengo erasoldia porrot egin zuena, eta bigarrena 31an Wellingtonek lezakan zegoen epatuan bezala, eta bezperan 30ean gau erabaki zuen urrengo egunean Donostia menperatzeko alegina egingo zuela. Bueno, historia oso ezaguna da, horri buruz ez dut uste aipatzea zerbait mereziko zuenik edo duenik, baina bat guztiz, bueno, osatzu nik ustean dut errepikatu behar dela, ez? 600 bat etxe zituen arrezitako Donostia, 35-36 izan ezik, beste gainontzeko guztiak arraziren, edo arrezidan baino gehiago zen unukenik arrezituztela. Aldez aurretik egia da, aldez aurretik lagarri bat etxe kiskaldu egin zirela, borrokaren ondorioz, eta aipatu duen bezala orotarra 600 bat etxe zehazmenat, 588 bat etxe gara ziren. Biktimen kontuak, betiko zalantzak eta betiko eztabaidak, orain dela gutxi Donostiako historia dure batek ezartzen zuen oso gutxi izan zirela, 34-36 bat, hain gutxi izan zirenik. Egia da, Emanuel Reyek Uztaiaren bigarren astean
ateak iriki zitun, norbaitek nahi bat zuen Donostitik alde egiteko, baina egia da, bueno, kroniken arabera oso jende gutxi etxea utzi zuela izan zala. Beraz, pentsatu behar dugu 5.000 horietako askok eta asko erasoldiaren egunean oraindik hemen barruan aurkitzen zirela, ez? Inglesek haiek haien idatzitako liburuetan 1200 bat hildako izan zituztela, 2800 zauritu eta 300 bat desagertu. Ikaragarriak dira zenbaki horiek haiek idatzitako garai horretako kroniketan. Por cierto, interneten daude bai Sancho el Sabio eta bai Londreseko artxibategian liburu osoak, eta hor egun harrigarria da, kontsultatu daitezke liburu horiek gaztelaniaz edo ingelesez. Inurperatu zituzten gehienak Zapatoloneko kanposantuan, gara horretan Donostiako kanposantua Zapatolonen zegoen, esuetako baten batek agian pentsatuko du Urgulen edo gazteluaren atzeko aldean dagoen kanposantua garai horretakoa da, ez da garai horretakoa baizik eta lehenengo karlista dagoa. Beraz, garai horretako 1200 horietako gehienak San Bartoloneko kanposantuan lurperatu zituzten, eta baita Hernaniko kanposantuan, San Bartolonekoa, bueno, polio ez sortu zutenean desegin zan. Frantsesek 1200 hildako eta zaindituen artea 1200 atxilotu, eta zibilak beraz Donostiako biztanle gehienak Donostiako biztanleak gehienak ez guztiak 1000 inguru izan ziren. Hala esaten dute toki guztietan Donostian garai horretan egindako txostenean, epaile batek egindakoa, eta garaiko komunikabide bakarrak onkariak ziren, hala ipatzen dute, 1000 bat. Portxaketak, adin guztietako emakumeak, eta bale, bale, ez? Historia oso jakina da, irakurriko dut, bueno, bitxia iruditu zitzaigarako, behin dela gutxi aurkitutako, Jesusek esan duen bezala, Donostiako gezurraren irudi da, baina Donostiako udal arxiboan dokumentu asko daude, eta, bueno, dokumentu batzuk, horrein dara ikarakirako da nintzen, eta asko, nahiz eta berreun dute pasa hori ditan, eta gu eskua sartu alde. 1884an, Joaquin Lizasoain Minondo, Donostiako alkatea sana, idatzi bat egin zuen, diskurso bat, gaur egun izango denuke, eta bere euskeraz, garaiko euskeraz, ez aipatzen zuen sortzi derrotan, garai horretan gertatu zana, ez? Ez tezute bihar nik ezatia zertasa zen hemen epoka triste hartan. Agostuaren 31. egunean sartu ziren gure herrian soldado ingleseek eta portugesak. Tropaiek ziren ustez gure adizkideak, eta donostiarrak errezitu zituzten poses txoraturik. Eta garaiek esaten zuen bezala, ez? Laster bihurtu bihar zan posura penetan eta malkotan. Egun hartan bertan hasi ziren soldadu haiek moskortuta edo erotuta dendak eta etxiek ostutzen. Gizonak insultatzen, emakumeak desonrotzen eta genero musiko txarkeriak egiten. Inor atrebitu ezkero bere hazienda edo bere honra defenditzen bizila galdura zuen. Dira, Victoriano Iraolak jarriak, mostik kantatuko nizkizuen, baino gai hartako bertsoen eritura eta gaur egungo oso ezberdina da, orduan ez dut bilatu gaur eguneko doniurik bertsoa horien kexatuko honik. Eta berri bat sortzeko bat belarri oso nahi zaukat eta, bueno, arrezitatiko ezkizuet. Hama hor dira, nik lehenengoa, bosgarrena, seigarrena eta azkenekoa prestatuko ezkizuet. Esan behar dago hemen euskera oso landua, oso jasoa ibiltzen saiatzen dela eta gauza batzuk agian ulertzeko arazoak egon daitezke ni mintzat dut ditu. Kordel gaberik baztertutako nire ligasa aintzinakuak.
galduak dauzka hauts estaliak lehengo kantatxo hotxestitxuak. Gaur berritikan mintzatu nahi dut, astindurikan beldur itxuak. Kora jemiziz daude goibeak, suindarrean biak batuak, uri langile eta paketxuak, kiskan nintzeko amorratuak. Zutunpen hotxa, hilak taldeka, antxi tristeak dana galkera. Biziak beren itxumenean, etxe zututik tile eskalera. Burni goria tximisten gisa, bizite gira dana zutzera. Aur garrasiak amari deika, bide galdurik itxas aldera, eta zijoan isil-isilik odol erreka kalean bera. Amiltzen ziren, dun batakoka, garretan kale oso-osoak, eginaz oju negargarriak, amalarritu leial gaixoak. Zeru altura erregututzen, gurutzeturik fedez eskuak. Zeuzkan tristeak laguntza bila, etximendua gora jasoak. Libratutzeko trantze hartatik, bere aingeru bihotzekoak. Azkenekoa, alderdi eder aukeratuaz, leku adaitxu eder garbia. Hortxe altxatu dutea, antzinaz, merezi zuen horri karria. Seinalatuaz bere lanketan, brontze sendoa marmol guria. Gure arruzalak birtutez eta, beren odolaz irabazia, Donostiaren horriz tristea, baina beraren honra garria. Eta iruan edo lauan Zabalak zuzenutako auspoan, hori da, auspoan iruan eta iruan auspoan dago norbaitek nahi badu interneten ere liburu, internetetik ere liburu osoa jetxi daiteke. Eta hor, bueno, Donostiarra zenez, ba, aipatutako bertsoak azaltzen dira, baina baita bueno, sopamuntzuari buruz, inauteri buruz, oso liburu interesgarria eta Vitoriano Iraolaren zera bertsoen bilduma ere argitaratuta dago. Bueno, alde batetik urrengo bilatal izango lietezke arpilaketak eta malariarena, idaz hori buruz egin nuen. Arpilak eta dena, bueno, ez dakit, oso, esateko oso gutxi dago egia zan, bueno, bai inglesa, bai hortu bezak, eta akaso aremanak ere, ba, dana, lapurtu zuten, zazpi zortzi egunez, burdina, balkoietako burdina, harria, etxetako harria, pasaian arrantzaren itxaso barkoetatik, dana ere, zagardoa, ardoa, benetarik, garai horretako kronikak oso ondo azaltzen dute gertatutakoa, ez? Donostiaren txuliso bihurtu zan, garai horretan zerga ordaindu behar zuen bai Donostiako hiriak eta bai Foru Aldundiak eta Iberiar Penintsulako edo Espainia estatuko hiri guztiak, eta Donostiak gogortzak eta Bilbotxeak alkateak erabaki zuten ba, ez zutela zerga ordainduko. Eta bitxia da, bitxia baina gehiago arregarria, mila sortiren da malagoan, beraz, hilabete batzuk, zutearen, zutea pasata, hilabete batzuk beranduago, lehen guardia, urrengo alkatea, mitxilena izango zana, mitxilena bezineko alkatea, atxiletuko du gobernadorea, hain zuzen ere, ba, zer gara zorbaintzea batik, eta askatu egin zuen, handikan aztebete batera, eta berriz, handikan zei hilabete pasandoren, atxiletu zuten, berriz, Michelena alkatea Donostiako zerga ezuelako, Donostiak zerga ezuelako, garrako zerga ezuelako. Lapurketa horretan, bueno, lapurketa frantsesek ere lapurtu zuten, estatu osoan, Euskal Herrian, nik usten dut, gaur egun, Inglaterrako etxe pribatuetan, eta Frantziako etxe pribatu askotan, garai horretako arkigetaren liburuak benetan egin mordi, ez? Baskotan pensatu dut, agian Etxepare Parisen azaldu zan, bueno, gaur egun biblioteka nazionalean dago Etxeparen liburua, euskaraz idatitako lehenengoa,
ea garai horretako lapurketa batetik datorren edo hipotesi beste nirez da, baina olakoak egon zitezko. Bigarren gaia izango ditzake malariarena, oso gutxi itzegin da, egia esan igaz hasi nintzenean fiskalte garai ikertzen harritu nintuen malariaren kontuak, ba zergatik, ba lehenengo tabein edo lehenengo gauza izan hildakoen kopuruen batik, ez? Lehen aipatu dugu bezala zutean eta pilaketan eta urrengo egunetan Donostia hildako zenbakiaren kopura zein izan zen, mila inguruna, baina malariaren ondorio zin zirenak 1600-tik gora. Nik ez dut gainera zenbakia asmatzen baizik eta bueno, garai horretako epaile horrek, lehen epatutako epaile honek egindako ikerketa. Garai horretan Donostiak bi mediku zitun eta bata erasaldian hil zuten edo izan edo eta beste Ignacio Mendibil desagertu izan. Beraz Donostia egon zan urte-bete batez medikurik gabe eta orduan handikan gutxira zera maizetasun harrigarri bat zabaldu izan, ez? Kote zer zan, azira batetan ez ezatzen zuten egin kolera izango zala, edo auskalo zer. Urte bat pasa ondoren Donostiarako mediku berri bat izenda zuten, Josepa Saman, eta horrek txosten bat egin zuen, eta berak, oso zehatz, berak egindako ikerketa batean oso zehatz aipatzen zuen malaria zala, ez? Eta malariaren jatorria antiguako zera. Aintziretan eta bertako zelaietan sortzen zala, edo zelaietatik sortzen zala, paduratik sortzen zala malaria. Aipatzen dudan bezala Donostian bakarri 1600 bat hildako urte bete batean, garai hortako 1813ko negu gorria benetan izan zen, eta ez bakarri Donostian baizik, eta Altzan, Igeldon, Tolosaraino iritsi izan. Konpondu edo garbitu egin zituzten Antiguako paduran eta desagertu egin zen zera. Gaixotasuna. Handikan hiru lau urtera beste gaixotasun larria egongo zen, kolerarena, gura kontrolatu ezkero zera gainditu egin zuten gaixotasuna. Beraz, bueno, alde batetik zutearekin hildako ugari, baina baita ere ondorio. Gaur egun esaten dugun bezala, ba zera daños kolaterales edo antzeko zen. Historiako liburutan azaltzen ez diren ondorio horietako batzuk, horietako bat, ez gaixotasunarena, ez zuzen ere. Desastre guzti horren aurrean eta zenean bertsolaria jokatzen du kronista papera, baina bertsotan ere badaude bi fase. Azkenean momentu batean esan egin nahi duzu, tripatik hitz egin duzu, eta ba, esaten ari zenarekiko distantzia bat hartzen zuenean ja esandako hori edertzen saiatzen zera. Eta bueno, hau, hemengo sorta hau, Amaren Obilan izenburua daukana, ba horren eredu bat izan daiteke, ezta? Hau, egun urte beranduago idatzitako sorta bada. Honi ere doinurik ez dio aurkitu, ba, bueno, metrika aldetik eta konturatuko zateneko adore besa dala, leku, bueno, errima asko dauzka, baina errima gurutzatuak, eta, bueno, errezitatu egiko dugu. Baina lehen esaten egin zan bezala, edertu nahi bat edo badauka, baikaragarri irudin indartsuak erabiltzen ditu. Ba, adibidez, bueno, titulan Amaren Obilan aipatzen du eta sortaren erdialdean aipatzen du nola ama bat dagoen umea bularrean jarrita daukala eta beste bularretik, bueno, bularra gundik petxatzen esnea sortzen dula bizitza legia eta bestetikan odola botatzen ari da tiro baten ondorioz alegia eriotza. Eta, bueno, ikusten da hor, edertu nahi bat edo badagola.
Eta, bueno, pixkat, ja abstrakzioa zinezke do, ama hori etxaiteke Donostia, Donostia erori hori dela ez, hilo bian da bona. Eta, bueno, interesgarria agian sortaren erri aldean kontatzen dut, eta, bueno, hoxe presentatuko izuet. Bueno, neko, emberen neko izkera jasoa, idatzi zegin ala neko nabarmena. Nola zakust, ene sorterria, iraulirik lurrean zaudela, eta errezaitu zutaria, oraindikan zutan dirauela. Zedorren umien hilobila, sabelian egin dizutela. Zer itxopen daukazu aurrerako, otezera berriro jaikiko. Ileta izkizun ume izuak, zula gata igesi dihuaz, aien ordez errautxe dasuak, zarabinte sutxu gardoztuaz, tarresiko harri banatuak, zatituta zuan aminduaz. Ni bakarrik oinaze larrean, nago hemen, amaren obila, dene badotako Donosti nori hortan. Etzaite zil, laga ez gaitzazun, surtzaroan guraso gaberik, berbiztuta ikusi zaitzagun, lasaizazu, kolkua bertatik. Esan ez dedin zugatik inun, hiltzera da semeak azturik. Baldin horla ez izanen ian, arna zazu obi barrenian. Eta, bueno, ja sortan aurrera dikoala, Donostia drere egitzeko edo lako bilera bat edo egin zuten antzadenez, eta, bueno, pixkat bilera horren berri ere ematen du. Ez du zehaska Donostiarrak okendorik alperrik eman. Ez da ere darizun bularrak hazi semeziko itzerketikan. Aranun dauden gazte eta zarrak zubietan batzarraturikan. Orain ere zuzera irezkor, dezulako hainbeste ume jator, eta hemen aipatzeitu ume jator ere, Bengoetxea, Gogorza, Ezeiza, bueno, zerrenda luze bat kontatzen dugu bertso da, nahian, bueno, hobeto espigatuko dut. Harrigarria bertso baten nola litekena, ez dakit, amarri zenetik gora dia, bertso berean sartuak, abizenez, abizen duze gaine batzuk, eta, bueno, meritu desientea dut horrek. Eta, bueno, ja, bukaera lagunda, ze, txinpartaren soinua aldiratza bileran dago, eriotzen antzi alaiuak, eta erreturaren kedatza nasirik dihuaz, itxasuak bare-bare darabil bagatza, eta isitik dauzka urruak. Zerutiko abesti antzian, hitz gozo bat alitu danean. Dio ez, amatxo guria, gaizkatzera guazen nere anaiak, guazen guzilak urimaitia, jasotzera gure onginaiak, berriz piztu dezan Donostia. Zein zederrak eta alaiak, Euskal Herri guzila da postu, Bengoetxea dalako mintzatu. Eta ja sortaren bukaera aldera, bitartean, zedorren obilan, zinga hartxuez egingo detotoi, jaun hartxuak bere errukilan hartu zaitzan, eta horren beste loi, izan dedin lurbira guzilan, etxaiaren lotxairako gai. Aintza zuri nere sorterian, Donosti eder paregabia. Iraiaren sortzian eta sortzi eta behatri bitartean Miguel Bengoetxeak eta Manuel Gogorza alkateak Usurbil eta Zubieta mugan dagoen izpuru baserrian lehen argazki pare bat ikusitu baserria saltzen dana baserrian egin zen batzarrera deitu zentuzte bizirik atera zirenak izonezko guztiak. Batzara horretan, Igeldon, Orion, Usurbilen eta Pasaian aterpeku ziren Donostiar jauntxoek, bankariek eta burjabek parte hartu zuten. Dago bateko erabakia hartu zuten diria, berraikitzea, naiz eta Madrid eta Londreseko gobernuek sozik emanez. Dirua eskatu zuten eta egin esan behar da, dirua jarri zuten, diruz lagundu zuten, bakarrak izan ziren Foru Aldundiak, Dexente gainera, Bilboko hiriak, Santander, A Coruña, Cádiz, Málaga eta Gasteizeko udalek lagundu egin zutela. Eta aipatu den bezala laguntza gehiena Foru Aldunditik, Gipuzkoako Foru Aldunditik eta hori zen. Baita ere, zerta batzuk jarri zituzten, Donostian esate baterako Santa Katalinako zubia horreiki egin zuten eta orduan da, bertan edotikan pasatzeko zerra jarri zuten eta, bueno, gero arari eta jarri
zergak ere zituzten, en fin. Horri esker, ba, Donostia, bueno, horri esker, eta horren aipatu dudanari esker, Donostia barraiki zuten. Zutea baino lehen, Donostiak etxe gehienen jabetza zuten dozena bat jabe zituen. Udalerrian, irureun eta mailu etxe jabe, mila eunda emeretzi etxe eta basarrien jabe, basarrien jabe ziren. Esaterako horietako batek, San Milango Markesak, oita emeretzi etxe zituen. Izen batzuk, egon badaudela, Jaure Dion Domoia, oita hiru etxe, Pedro Morere zazpi etxe, Francisco Beroiz Mesortzi, Fernando Izquierdo emeretzi, Tazlet, Larrizabal, Salvatio Arrako Abreneko Kontea, Kastelli eta Baila. Hone, patu duan, zehiz ziren Donostiako jabe. Espekulatzaile talde bat iria barrekidotzeko udal batzarren erabakiaren ondoren zuntziketa horretaz probestu zen aberazteko. Horietako bat, Joaquin Bermingan, Grosen kale duena, Grosen osoan, izan zen zeinak inglesek armadako dendak eta barrakak erosi baitzituen aterpetik gabeko herritarren alokatzeko. Gizon honek eskaintza baino eskaera handiago dago zenez, enkantean jarri zituen alokairuak eta epe laburrean aberastu zen. Dirua zutenek soilik hartu izan zituzten barraka horiek, gainontzekoak gehiago eziren Donostiara itzuliko. Zutea baino lehenagoko merkatariak pobrezian geratu ziren eta espekulazioan indarra jarriko zuen klase sozial berri sortu zen. Brunet bankerua, Zagona Donostian ere, Brunet bankerua izan zen barraikun zarako beharrezkoak izango ziren nahiago hipotekariak eman zituen. Hilabete gutxi batzuetan, horriaren, arabiaren eta oinarrizko elikagaien prezioa mar alokotu egin zen eta ezer etxe bizitzen alokairuarena berriz iruko iztu. Gehiekin dekeria horietatik emeretzi eta horren garren mendean Donostiaren bizitza publikoa mendean harturiko zuen klase sozial berri bat sortu zen. Nunbaiten irakurri nuen eta agian horrela izango da, ez? Zukaren ondorioz gaur egun ezagutzen degun Donostiako espekulazioaren iria hor abian jarri zen edo hor titan martxan jarri zen. Espainiako militarrak abuztuaren garai hortako trinidade kaleko etxe gehiena zenideken okupatu zituzten eta inglesak egongo ziren bi urtez Andramari Belizan. Birmingham aipatu be eta Brunet ere, baina beste familia batzuk beste izen ezagunak aipa daitezke. Ez Boikoa, arkitektua, Birmingham, Collado, Pinza, Brunet, Etxarue, Aramburu, Welser, horietako batzuk desagertu dira gure historiatik, baina beste batzuk kalen izen denian edo, ba hor daude. Bueno, eta hain askotan aipatzen da memoria historikoaren kontu hau eta bueno, zertala ator azkenean hori ez? Horri buruz idatzeko bueno, bertso batzu dira, bertso saia bukatzeko. Kiskalitako atea berriz eraikitzen du arotzak, eraitsitako horma estali oibaitu harri arrotzak. Historiari sarritan eten arren bere ari hotzak, boterearen mendeku nahiak arrokeriak zein motxak. Gaur berriz piztu ditu suak itzalitako ahotsak. Gaur 200 urte gure hiria eraitsi arren polborak. Non nahi dauzkagu gaur arte zutik irauntuenaren frogak. Naiz eta ederrak izan hobitik,
zutituen metaforak, orduko azter izan ote zen, azalduko du denborak, duintasunaren froga bat edo, humiltasun lezio bat. Geroa eta lehenan asten, diren bide gurutzetik, komeni zaigu gogoratzea, ez gatozela utxetik. Baizik garretan kiskali ezten, denbora ari luzetik. Handik bere izten gaituzten arren, egundaka egun sentik. Gure buruaz ikasten dugu, haiena ezagutzetik. Naiz liburuek bere izten duten, garailea eroria. Bakarrarena kontatu arren, biena da historia. Naiz mingarria izan lotuta, daukagun katelodia. Askok bakean utziko luke, ama hilaren obia. Baina gerora begiratzeko, tresna bat da memoria. Urte pasa dira, nahiz eta horren urte pasa, hori indikan ondarea berreskuratzen ari dira, bertsoak berreskuratzen ari dira, eta nizior naiz datozen bi urtetan gauzasko horrein ikan aurkituko ditugula, azalaratu egingo ditugula, adibide batzuk, hemen dikan barren urtera irakorriko dituzte, irakorriko dituzte baso aiek, zirak uste dut naz. Bai Unaiek eta bai Beñatek, kantatu dituzten bertso batzuk, bertso horien egileak hauek dira, hau da, Arkazkian, bueno, Arkazkian, Marazkian azaltzen dana da Oso Vicente Txagarai, lehen ikatu dana, donosteko Koronik Hablaria, Kondizka, Serafin Baroja, Serafin Zingo dute Mode, Jose Bizondo, lehen kantatutakoa, Victoriano Iraola, Ramon Intxagarai, honek ere idatzi zuen, bertso batzuk, bertso paper batzuk idatzi zuen, eta Arkazkiak ere, eta zintzen genuen Serafin Baroja denak horien dela gutxi aurkitutako, bueno, aurkitutako ez pentsatzen zintuen ezagutzen Serafin Baroja pio baroja dena eta 1880an idatzitako bertsoak dira arratz izugarria lehenengo parra fatazkena txakurko dizuet gorriak daude goiak urrutiraino Aigan guzia gorria dago, talurrak baino, izutzen du zeruak askoz gehiago. Argitan zabaltzen da zeru goibela, ilargi gabe zer doa kabe. Odoiak zu garretan balitz bezala, eta infernoak balira gauaren jabe. Hori da lehena, eta azkena, azar-azar gureak joanak mundutik, imantzitar errutxu haien modura, bizia emanik. Igo sinaten zuzen zeru altura, jaunak bere zaria dizute ematen, ordu ezkero bai errauts dero, martiriak bezala ego zineten zu bat donostikotik pasa tarero. Edarrak, gogorrak, nik uste dut igaz benen urratza eman genuen nola bait ez historia datzeko, baina bai pixkat zirikatzeko pixka bat, askotan entzun dugu Donostia afrantzesatua zala, gara horretan frantzesak nagusiak ziren, nik ez dut uste horrela izan zenik, Donostia erabat euskalduna zan, jabek,
akaso, ba, ba, bai frantsesak edo jatorrezkoak, hogeita amairuko, mila sortziron da, hogeita amairuko erroldan, zutearen ondoren egiten den benengo Donostiako erroldan, abizen iaia guztiak euskaldunak dira, horrek ez du esan nahi zientifikoki euskaldunak zirenik, baina ikusten dut gehienak gehiengoa euskalduna zen. Laputu egin dirute azken urtetan edo inkluso azken mendetan laputu egin dirute, ematen du erdera izan dela nagusi edo frantsesa edo gaskoia, baina ikusten dut euskara nagusia izan dela, naiz eta Donostia ba, ez izan herrialde izan bezain euskalduna, ez? Baina gehiengoa euskera egiten zuen. Bukatzeko Joaquin Lizasoain alkateak lehen aipatutako 1894ko idatzian esan zuena, zer ejemplo edarra nere herritar maitiak esaten zuen alkateak. Hala desgrazian, nola ontasunean ez behin ere astutzeko ejemplua izan behar du hau guretzako. Imitazagun bada beti eta egin zaizkigun egin ara usiak gure herri maitaren probetsuan eta gaur festonen motibualekin esan zagun gure petxuko indar guztiarekin biba gure Donosti maitia.